laguntzeko prestutasun hori beti izan dut. Zerbizio publikoko ideare beti izan dut. Baina politikan sartzea ez zitzaidan behin ere okurritu. Baina gertatu zen, nahi bere garaian hori joko gizon batek mesede handi bat intziala, haurdun nengoen ez, da bueno, operatu ingo ziela eta beak esku sartu zu, beste mediko bat kaso intzion arrebeiratu zian, da benetan haurdun neola ez operatzeko, eta bueno, gure semea jokin horren ondorio da. Eta gizon horrek urte batzuk aurrea eskatu zian beakin listetan juteko, independente bezala, eta ni mesede ordaintzeko modua iritu zitzaidan, beak ikun gonok. Hor ja izan zen inflexio puntu bat, PNV-ko zerrendetan azaldu nintzanen batzuk, begiradak aldatu intzituzten erekiko. Baina, hori bakoitzan opinio da, hori. Eta gero, uste gaben, berriz bigarrengo legealdine juteko esan eskatu ziren, da, junitzan, inungo ezertako politikan gintzan baino ez hortatik bizitzeko ideakin da olako ezerre gabe, baina gero gertekizun batzuk izan zian, da, beak alkatetza utzi berri izan duzun, utzi zuen, eta alderdiak eskatu zidan, nahiz da independente izan, ni jartzeko alkatetzako. Baina, azkenen animatu nintzen, hori izan zen 2001ko urtarrilan, hartu nunik alkatetza. 2003an berriz hauteskunde zian eta aurkeztu nintzen zerrendaburu bezala. Eta 2005an azkenea dimititu nun ekainean izendatu ninduelako Jaurlaritzako zuzendari, garraio azpiegiturako zuzendaria, Y-koa, nahi tokatu zitzaidan pixka bat. Astea edo astapenak egitea eta, 3-4 hilabetetan uztartu nituen biak, baina ikusi nuen ezinezkoa. Niretzako bintzat ezinezkoa zela eta erabaki nuen alkatetza ustea. Derrepente azaldu zinalako sigla batzutan, igual batzuk espero ez zutenak. Ez nuen enbesteko presioik sumatu, ze, Jose Miguel Macazaga zan alkate, eta Jose Miguel karakter handiko gizona zan, beria oso ondo defenditzezuna, ado zaude, o ez zaude. Baina beak, eta orduan, nortasun handi horretan, begirada danak eberetzako zian. Orduan bestek, beakin geunden, baina ez genuen olako presioik sentitzen. Pleno eta jute zinanen bai, beti baziolak alako gora beran bat. Baina ni presio gehiago sentitu nuen lagun arte, ez kuadrilak, baina lagun arte herritar begirada aldaketa horiek, edo hori gehiago sentitu nuen presio politiko zuzena baino. Aurreneko legealdinik ez nuen sofritu betxik, personali behintzat ez. Gero ja, alkate izendatu nintzanean, bigarrengoan horria gauzak igual aldatzen joan ziren. Eta aurreneko episodioa gorra, bomba bat jarri zuen hori jo, ni alkate izan da oso, eta hilabete bat gertatu zian, BBV-an, udaletxetik oso gertu zen orduan, Elizako aldapan. Eta, ua jarri zuten, da nahi pare bat deiak intzizkiaten nire telefono mobilea. Ez etxea, baina bai. Ez dezu urruti izan, eta horrengoak kaso zure etxean. Hori gogorra izan zen. Hori, ez dut, inoiz diot esan, Eta, hor ulertu nun bomba bare igual, abizon bat zala, momentu horretan, zenegotzi zehona udaletxen bildukoa, herri batasunakoa, adostu guenen idatze bat, esan ez, soberantza dela herrein horrelako ekintzak. Ez nire ideia, baizik eta bomba hua. Hori hor dago eta hor jaso zan. Gertatu zana. Gero 2003an, hauteskundek batasuna ilegalizatuta zegoen, 11 zinegotzitik 10 guk atera genituen, junginan koalizion eakin, atera genituen 11-etik 10 eta bat PSOEk. Eta boskan arabera
ze izan zian boska batzuk, balio ez zutena, bota zituztenak, haiek kontabilizatu ezkeo, 10,8 tokatzen zitzaizkigun guri. Haiek zialako, batasunai tokatuko litzizkiokenak. Eta orduan, pintadak izan zian herrin, bi zinegotioen argazkikin, lapurrak deitzen zioten, eta nik orduan ere jaso nituen deiak. Pinez ditun denuntziatu, eta inoirez nion esan. Hola, pintada deixentek izan zian orduan herrin, ez behin bakarrik gehiagotan ebai. Ni baki bi zinegotio oso presionatutak egon ziala, ze norbere argazki ikustea lapurra bezala. Ni orduan saiatu nintzen batasunakin akordio taldeatzea behaiek parte hartzeko udaletxen, naiz delegalizatuak izan, baina baldintza bakarra jarri nien. Utzipagen bi zinegotzi hauek. Hori itzin da gero, urrengo gunen berriz pintada zauden. Eta orduan esan nuen, baia, kito. Hori hola berbadu, baldintza bakarra jadeanik danen kontra juteko. Eta orduan, euskatu ingen uziro hor negoziazioa. Eta hori izan zen 2003an, eta guan ez naiz gugatuko, baina atzoko egunez, alderdi eguna, aldatu itea, izatea iraileko azkeneko eguna. Goizian jeiki eta itxetikan ateratzen egola, nire itxi ingurua dana pintadaz josita zegoen. Baina ia dianakin, nire semiak etxeko kartxarrakin kendu zituen pintada batzuk, eta biziztan auzoko bat, kepa loidik bere itxaspiko denak behak borratu zitu, baina guari izan zen oso gogorren etzako. Zen ere kastezian, eta ostia, diana bat olik usti etxeko atarilean gorra da, oso gorra da. Udaletxea obra iten eginan, 2002an, dana berritzen, eta orduan ginen Azurza etxea deitze zaion, herriko lokal baten, bulego danakan prestatuta genuzkan, da nian izan nire bulegon lanian, eta golpea sartu zen, erua bezala municipal bat, Mikal, etorri zen, mirari moitu, eta zer da Mikal da? Prideakatu duela eta. Nola be? Bai gure txoko onda, Horrela zehola, eta prideain laguna zanen batasunakoekin, eta eakoekin, eta gurekin ebai, baina gurekin etzeon alako zegu, oposizioa zan da gobernu ginean, da hor bazeon bere muga, baina ez joan zalako, baizik eta oposizioan zaudelako denak. Naiz da akordio eta iriste ginean, esaten genuen bezala, eta gero, eta erabakizunen akatzea, nik batasunakoen reazioen mulertu. Eta bakarrikan eskatzen nien, politika ustazu alde batea, hemen politika gutxite deu, errigintzaite deu, politika oso gutxite deu. Eta plenok egunean, esan zazue, hau etzula gertatu er. Joan, zuen laguna zala, niria baina goia. Eta hori aitortu zazue, zuekin onder, gizon hona zala, familia jo. Eta ez nun lortu. Asko? Nik uste herria erdibitu intzala. Eta hori ere oso gogorra intzitzean nahi. Oso gogorra, pleno horretan ikusten zian. Irainak eta bildukok, batasunakok, PSOen kontrako irainakane aieketzian tajuskok, ez da bate eta bestalekok ez, nik uste hor. Baina honi bizi izan dituten 3 egun gogorrenak izan ziala, hori garbileakat. Erabaki genuen aste santu zian da, 4 egun ginean, nire espabadu etxalarren errota bat inungo koberturik ez toki bat, eta arrea junginan 4 egun, ni nitzalako pertsona anulatu nitzalako indar berritzea, eta hondetan. Ezken iziaten nian jaurlaritza jutia, nik orduan bai etxeko deitu nien, esan nien, seme alabai zenarrait, aurrena zenarrak iritzen, esan nien, umuekin itzengo dut, eta bar. Eta ez nahiz baina astuko, esan nien, aukera odakat, jaurlaritza juteko, baina nik herria guztia pena ematezian.
Eta alabak esan zian, ama, jut espazet, ez dizu gehiago itzingo. Igrekoa, eta, bueno, baina, ni kompromisero kartitutenen betetzea gustatzen zait. Eta nien nintzen oso konstiente zertan nahi nintzen, Ze ni juten nintzen Goierriko herri da, bueno, Tolosaldekok eta Goierriko herrita, hainbat herrita, bai Gasteizaldekok eta, afektatuko nintzeitea, eta, bueno, gauzak eta bakar juten nintzen. Nik uste 2008ko abenduaren 3 izango zala Inazio Uri akatu zutenean. Neire deitu zidaten, esan ez, segurazki arazok izan. Izango nitula eta guardaespaldas batzu jarri bertzizkiatela, eta nik esan nun ez nuela nahi. Orduan Xabi Baltzazeon sailburu, eta ukatu nitzanen berean aditu zidaten. Eta orduan, ez ertzainako, baina jarri zidaten 2 pertsona, gogorren nahi tezitena da. Ne alabak joan azitun 5 urte, eta nik ezin nun etxeko parkea jo numeak. Nire senarra bakarrik antzakin hau, Inork etzakin nahi inor biletortzi zitzaidan ikan, beti etzekin bagarna. Ez dakit noan igual txoferak ingoazti eta bueno, hola, ibiltze ginen. Nire senarra pasakin zentzen, da, beak asko sofritu zuen. Baina, gogorrena zen, hori. Noiz baita iruditu zitzaidan ikusi nula tipo batek txanua jazte zule guritxea horren ni atera nitzanen, uste gabe baten. Eta bakinun basura ateratzear ez nintza aterako gehiago. Umeakin ezin ateratzea kalea, etxero goziatzen nuen, baina guritxea jardina daka, eta ni jardinen oten nintzen, umeak jolasten nabar, baina ez da, osapea. Ama, guazen, jungalge ondartza eta ez, amak ez du nahi, eta zei, baitakino, aizpakino, eta hori oso gorra nintzen, hautesundek izan zia maiatzen, gaiz da berretxek irabazi, PSOE eta PP elkarratu zuten, eta Patxi López izendatu zuten, da ni uztaila, ez dakit noiz izan zen ja utzi nun zuzendaritza, eta horrekin batea, ez zian hilabete asko izan, 6-7 hilabete izan zian, baina oso gorrak personalki, ez bestela. Eta gero ja, horitzen nunen bueltatu nitxean itxea, nire betiko lanpostua, eta hor bukatu zian histori guztik ez, baina 8 urte latzak izan zian,